Hitzetik hortzera, ipuin bat balitz, nola kontatuko genuke? Bazen behin, Oiartzungo neska bat, senyora bat, bertsoei buruzko programa bat aurkezten zuen. Eta nola jarraitzen du? Astero, ehundaka eta ehundaka bertsolari desberdinen bertsoak ematen zituzten. Ehundaka ez pasa, baina bertsoak bakarrik ez ezta? Ixo! Euskal Herri luze zabaleko bertsoaldiak eskaintzen zituzten. Bertso afariak, jaialdiak, txapelketak, txikitik handira atala, bertso musikatuak. Programa kompletoa, zalantzarik gabe. Eta ez hori bakarrik, jende berezi eta oso interesgarria elkarrizketatzen zuten astebururo. Euskal Herriko bertsozaleak zoriontsu eginez. Gaurkoan ere, zuek zoriontsu egiteko pertsona interesgarri bat elkarrizketatuko dugu. Ameli, ipuin kontalaria. Ameli edo Amaia Elizagoien ipuin kontalari eta bertsolari oronoztarra. Bertsorik ere ez da faltako. 2 bertso afaritako bertsoaldiak eskainiko baitizkizuegu. Legazpikoa eta Itziarkoa. Hala bazan edo ez bazan, sardadila kalabazan eta atera dadila Hitzetik hortzerako plazan. Gabondan hori hemen txegatoz, taburete eta altaboz, saio bikaina izangote da, afaia hobea askoz, ta Itziarrek 10 urte, zelebrazioa alakoz, auzo herritara iritsi data, gure ospatzera gatoz. Gure ospatzera gatoz. Alaxe da bai ospakizun hau, komeniko da astea, bersotarako neurriko, lekua eta gerizpea, paradoja bat erabiliaz, astea ez da tristea, gure helburu da heldu ondoren, bikainera iristea, bikainera iristea. Egingo aldegu behar bezala, bertso saio bat bikaina, emango aldegu otorduan ta, ospakizunan tamaina, bertso afari bat benjarriko ta, 120 ala jaina, juntatzekore gogoa zuten, eurek etzekiten baina, eurek etzekiten baina. Juntatze gogoz aspalditxoan, Itziartarrak, berriketaldi mordoa eta jende arteko marmarrak, ongi etorri bertako urrungo, ongi etorri gazte zarrak, lau poste haundi hauek ditugu soberan dauden bakarrak, soberan dauden bakarrak. Baina jakina eraikuntzake, behar du bere ardatza, lasai begira jarriko dira, arantza eta onantza.
asteburu hontan 10 urte eder, egiten dituzte antza. Otsailaren 29 sortzeko arriskulatza. Sortzeko arriskulatza. Bizi estotan beraz urteak, launaka konta daitezke. Honen kasua ez da maialen, kantatu dezagun aske. Ta 10 urte asko diranik, inork ez dezala uste. Pandemia aurretik 5 urte ziran, ta ondoren beste hainbeste. Ta ondoren beste hainbeste. Bazanen izan zen, Amaiurren edo bertatik gertu gutienez. Erraten dutenez, aspaldi, bertan gaztelu bat zela eta bertatik errege eta erreginak pasatzen zirela, omen zegoen neskatiko bat miren, gaztelutik gertu bizi zena. Baina ez zuen gaztelukoak bezain ongi bizi. Are gose harra pasatzen omen zuen. Egun batez, bere etxean zela, jo omen zuten atea. Aradoan miren atea zabaltzera eta zabaldu duelarik ikusi du. Ezagutu ere bai. Baina galdetu zion hala ere. Zein zara zu? Ipuinek duten magia eta xarma hezur mamitan bizi ditu Amaia Elizagoien Ameli ipuin kontalari eta bertsolariak. 10 urte daramatza ipuin kontalari profesional gisa lanean eta pasioz bizi ditu ipuinak ahozkotasuna eta transmisioa. Amaia Wikipedian jartzen du bertsolaria, idazlea eta ipuin kontalaria zarela. Ordena hori da? Errango nuke lehenik naizela kontalari, gero izutekotan bertsolari, haunitztan koste egiten dela ez, erratia. Eta idazle sentitu naiz sentitzen, gustatzen zait ikaragarri pila idaztia, ez? Eta akaso egunen batean errango dut idazle naizela, baino gaur egun errango nuke idazketakin ere apasionatzen den kontalari eta bertsolaria izatekotan naizela. Eta zein da zure ipuin gustokoena? Ba, iarran ipuin gustoko bat aukeratzea edo gustokoen bat aukeratzea da galditea bezala ea kuadriako zeinekin geldituko zinen, ez bat aukeratzekotan. Nik uste dut badaudela garaiak eta momentuek eta horren arabera gaten zarela ipuin batekin edo bertze batekin feeling gehiago sentitzen, ez? Baino errainuke talde batean sartu bar, haunitz gustatzen zaitela gure herriko istorio zaharrak jasotzea eta bilatzea hoien atzean ze simbologia dagoen edo zer ezkutatzen duen urte luzez transmisioaren bitartez gaur daño etorri diren ipuinek. Eta ipuin batean zenbat magiak abitzen da? Nik uste dut entzulea bizitzeko den bezain bertze, ez? Bizitzeko kapaza den bezain bertze, ze azkenean ipuin batek eramaten datzu hainbertze lekutara eta konektatzen datzu hainbertze bizipenekin eta hainbertze emozioekin, uzten badin badiozu eramaten bidai izan daitekeela zoragarria. Baina, gaurko elkarrizketak nora garamatzan? Xarmanki. Lehenengo gabon herrikideok, ze familia handian, belarritatik ateratzear, dugun ontan janarian, negu garaian daukagun ontan, udako eguraldia, ea zer moduz ateratzen den gure lehenengo aldia. Lehen aldian egingo dugu, zure herrian ofrenda. Pare-parean oparoa da,
dezun ezagun zerrenda, jatetxe ontan hartzen omen zan, betekadarako senda. Janari jana badegu orain, bertsoena tokatzen da. Lehenengo aldiz zaudele gazpin, hori errez da jakiten, orain artean antzernanitik, ez omentzara maizirten, naizta gogotxu hasi nahi dugun, mingainari eragiten, igual nahikoa lan badaukagu, digestioa egiten. Herritik ez naiz asko mugitzen, tazuk hortik zenbait mezu, jana dala ta digestioan, ere egin dezu kexu. Joan zinen baina nerea berriz, Legazpi bueltan zaudezu. Zure herrian profeta izaten, sekula lortu aldezu. Hemen profeta izatean, komplikatua da egem, orain artean sentipen hori, edukidetnik bederen, aldegin nula esan didazu, ta ez dakit egia den, erroldatuta ez egon arren, bihotza beti detemen. Oso polita gelditu zaizu, peloteorako lema, baina ez dakit betetzen duen, Legazpik zure barrena. Baina ikusita bersotarako beti izan dezun sena. Euren begitan suma dezaket, zurekiko miresmena. Aberastasunean zailago da dena, nik errespetatzen dut Andoniren sena. Bera izaten baita asko dakiena, beraz dirua alda hemengo problema. Beraz dirua alda hemengo problema. Nire denen gizara, hor nabil hortuzik, baina erantzungo diot, galderari pozik. Ondo kontatu dezu, ta perfecto kasik, diru ez da problema, gehiago naia baizik, diru ez da problema, gehiago naia baizik. Beraz hemengo pozak, ta hemengo penak, dira industrienak, ta biznesarenak. Arazoiek dira entzule hauenak, gehiago nahi izaten du lehen asko duenak, gehiago nahi izaten du
lehen asko duena. Ekonomia ikaskas, jo honek atia ezote da izango saioan kaltia. Baina industrialdeak nolako katia, ara bueltan heldu da Arantzatapia, ara bueltan heldu da Arantzatapia. Ez ni tapia ez naiz, arantza behar ba. Herri hontan badago, nahiko pixu karga. Euskal Herrin famatu xamar ere bada, honako peajea pagatu behar da. Honako peajea pagatu behar da. Azortzi dalakoan, zenbat ibilera, lagunekin biltzeko, hori zen aukera. Ni Zarauztik nentorren, Durangotik bera, restopean egiten, genuen bilera, restopean egiten, genuen bilera. Amaia, nor da Ameli? Bueno, errango nuke Ameli eszenatokira tratzen den pertsonaia dela, ez? Kontatzeko orduen eta ipuinetaz maiteminduta dagoen pertsonaia da, ez? Apasionatua dagona, gure kulturarekin eta hizkuntzarekin ere bai. Eta nondik datorkizu ipuinekiko zaletasuna? Bueno, errain nuke etxetik heldu zaitela hain handi batean, ze azkenean amak ikasi zuen magisteritza, txikitatik beti ordu handitz eskaini dizkio irakurketai, ez? Ta guri ipuinak irakurtzen zizkigun, eta liburuek ekartzen zizkigun. Eta gero, errango nuke aite kontalari bat dela bera, ez? Beti etxera llegatu eta anekdota bat bazuen kontatzeko, eta beti eduki du gaitasuna, ez dakit, bizitzako instante txiki horiek biltzeko, eta gero jakiteko nola kontatu, ez? Ordu haunitz pastutut bera entzuten, eta uste dut horrek sortu zela har bat neregan, ez? Eta nolatan hasi zinen langintza honetan edo ipuinak kontatzen? Goi maila inuen aurrezkuntzakoa eta bertan bazagon ikasgai bat ipuin kontalaritza. Eta horko irakasleak, Ana Karpinterok, haunitz animatu nindun eta zirikatu nindun. Eta ondotik justu Maite Franko ipuin kontalariak tailer bat ematen zuna Txabaltan, eta apuntatu nintzen, eta hor gogoan dut erraniola, ez? Jo, nik Maite zu bezala kontalari izan nahi dut, ez? Eta berak lagundu zatan ausartzen eta lehenengo urratxoietan nire ondoan egon zen. Eta ipuin kontalari bezala zein da zure helburua? Ikuslei transmititzea nire ipuinekiko pasioa ea haiek ere bai ala bizi duten. Euskararen transmisioa, hau da, euskararekin gozatzea hoi errango nuke dela goi-goian dagona, ez? Eta azkenean hoi, ez? Kontalaritzak maten dakun sinpletasun hortan hitzak bakarrik zenbat lekutaraino eramaten algaituen, nola sentiarazten algaituen, zeren parte sentiarazten algaituen, hoi dena transmititzen balin badut egin txiki batian balin bada ere ni kontenago. Eta zein dira zure iturriak? Saiatzen naiz alde batetik aspaldiko historia jasotzen, eta irakurtzen, eta, bueno, hor daude Barandiaran, eta Azkue, eta Marian, eta, bueno, batugu hainbertze
pertsona bai sortu bai jasotuztenak tradiziozko ipuinak eta hori niretako oso interesgarria da. Baina baita ere gaur egungo idazlen begirala jasotzea eta horrei ere leku matea ahozkotasunean iduritzen zait garrantzitsua dela. Orduan, saiatzen naiz handik eta hemendik elikatzen eta batez ere niretako ipuin bat aukeratzeko orduen ipuina bihartzaizu gustatu. Gero justifikatu dezakezu, baina da maite mintzen zarenean bezala, ez? Eta zuk, zer horren ipuinak asmatzen dituzu? Ohartu nintzen, akaso nire lana ez zirela ipuin berri pila bat sortzea, baizik eta hartzea zaudenak eta egitean nire, ez? Orden egiten dutena da ipuin bat hartu, erten dutelaik, egonda, ez? Maite mintzoi egonda zerbait berexie, momentu hortan pentsatzen dut, eta nirera karriz, zen nire errealitatetik nire mundu ikusteko prismatik kontatuko dut ipuinak, non kokatuko dut, ez? Eta hor nahasten da errango nuke, nire bizitzako esperientziak, izan daitezkena nik bizituak edo nire ingurukoek, eta ipuinak berak dakarren magia, ez? Pasa ziren egunak, eta bertze behin jo zuten bere atea. Eta joan da miren atea zabaltzera, eta edekitzean ikusi dut ezagutu zein den parean dagoena. Heriotza zen. Eta aura ere aterpe eske zebilen. Eta beldur txiki bat sentitu bazuen ere, erabaki zuen baietz. Hari utziko ziola sartzen. Eta jarri ziren mahai baten bueltan eta galdetu zion heriotzak. Miren, nolatan utzi nauzu zure etxean sartzen? Maialen eta Andoni, Afrikatik Europara etorri diren 2 migrante izango zeate. Azkeneko egunak, Hego Euskal Herrixan pasa dituzue, Ipar Euskal Herrira pasa naixan. Mugazainek ez dizuete erresa jartzen. Baina gaur, Santiagoko Zubixan, bazoazte aurrera, jende artean, tipi-tapa, korrika. Tipi-tapa, korrika. Ze pixu bi honetan basa mortuena, ze pixu bidena, ze pixu urtena, zeta hemen Irunen bidean azkena, tipi-tapa korrika da esaten dutena. Ez dete zer ulertzen, ta ulertzen dut dena. Ez dete zer ulertzen, ta ulertzen dut dena. Basa mortuko are, persona piztiak, etzigun onik egin, ona iristiak, mesede egin digu, korrika hastiak, tipi-tapa inguruan, zar eta gaztiak, ez dira horrein txarrak, petodun guztiak. Ez dira horrein txarrak, petodun guztiak. Ez petodun guztiak, ez polizia lain, hor Franz jartzen du eta hemen berriz Espain. Bide luzetan zenbat, sufrimentu hor bain, festak eraman behar gaitu orain mugaz gain.
beste sufrimentu bat hasiko da orain. Beste sufrimentu bat hasiko da orain. Lehenengo iritsiak peninsula aldera, ia Irun nuntzegon, lehenengo galdera, gure brujula beti da iparraldera, 100 metro luze ta zail, eindakoak gera, ta ze urratz dauzkagu pausutik aurrera. Ta ze urratz dauzkagu pausutik aurrera. Jende pobrea beti delako zorduna, gure diktadoreak, gure erresuma, ta Europa fasistan nagusi eskuma, ara ona gabiltza, nora jose suma, ta aldiz libre dabil aberastasuna, ta aldiz libre dabil aberastasuna. Dirua ezin leike, muga batez zuntzi, alduna ari baita, sosak nun igurtzi, guk bizi moduari, nola duin eutxi, gure drama zein degun, nahi det erakutsi, sarrera herri asko, harrera herri gutxi. Sarrera herri asko, harrera herri gutxi. Bueno, balanaz aparte beste ekintza bat ina dezu, beste jarduera bat. Hasi da pentsatzen, yoga, mendia, ez... erabaki dezu flamenkoko klaseta jutea. Dantzaitea, eta hain motibatuta zaude? Gaur dela zure lehen eguna, eta juntzea lehen honekin ebezu jarri nerea. Bakizu eske dotore jun bartzea zure lehenengo klasea. Eta bazuaz, oso motibatuta, oixe, oso ondo, oso guapa zabe. Motibatuta zoaz, eta klasea iritsi zea, eta han non aurkitu ezun, Andoni Errekondo pertsolaria. Aiba, sorpresa. Eta hau ere oso dotore doa, Aber lortzeten. Eta hori Andoni. Eta zure sorpresarako, bea ez da klasek hartzea jun, bera irakaslea da. Kontxo nerea hemen, zuere altzea konpontzen bertsoaren berezko inazea. Flamenkoa erresa da hau klase asea, puntuka aitzea baino, puntileatzea, puntuka aitzea baino, puntileatzea. Puntiletan enuke egin nahiko tongo, buleriatan ere moldatzen naiz ondo. Baina hau da sorpresa, ze sorpresa ondo, enekien zinenik Antonio Redondo,
enekien zinenik Antonio Redondo. Antonio del Rio naiz kontuz, dena dela errespetatu zazu, daukadan partzela, sagar kontutan oitu, badezu nibela, hartu koskata bota, ipintzan bezala, hartu koskata bota, ipintzan bezala. Sagarrarena ondo, egin dezaket baitako neoa ere, geldituko zait guai, tatako neatzen ondo, ari nintzen ni gai, zapaldu egin diot, eta esan du, ai, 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 zapaldu egin diot, eta esan du, ai, ai, ai. Etor zaitez mi arma, zepoz dakarrena, undo trea bota du bromatik aurrena. Aitortu behar dizut ustuta barrena, hauzen txapel bat lortzeko bide azkarrena, hauzen txapel bat lortzeko bide azkarrena. Oso logikoa, zutzat behar bada damutzeko berandu, izango da jada, ta txapela lortzeko modu hori bada, orain beti joanola bertso saiotara, orain beti joanola bertso saiotara. Amaia, gaur egun aurrei ipuinak kontatu ez jarri egiten zaizkie, zer iruditzen zaizu hori? Egia artean nahi bali moduzu kezkagarri, ez? Batez ere, ez jartzeagatik, bere hortan, baizik eta jartzeak erran nahi duelako ez diegula ipuinak kontatuko, ez? Ze jartzen badiogu tarteka, baina gero eskintzen bali badiogu tarte bat ipuinak kontatzeak, bueno, izan daiteke erramienta bat, euskaraz kontakizun bat entzuteko, edo esperientzia bat edukitzeko, momentu batean xarmanta, ez? Dena bezala bere neurrien ez da txarra. Azkenean, kontalari bat da ipuinata publikoa elkartzen dituen zubi bat, eta ze importantea den zubi hori izatea zuzenekoa, izatea begitara begire. Ipuin guztiek beti helburu didaktikoak izan behar dituzte? Ez. Eta hori da bertze akatsa handi bat, ez? Eta niretako ipuina behar duzu entzun edo irakurri edo sortzen daizu momentuan eduki lehen erten genuna, ez? Maite mintze prozesu hori edo hau ipuin honek badu indar bat, ez? Eta batean kontatzeko desioa. Baina niretako behar da kontatu bihotzetik eta ez burutik. Zuk ipuinak kontatzen dituzu aurrentzat eta helduentzat. Ze desberdintasun dago bi publikoen artean? Deni gustatzen zaigu norbaitek kontatzea edo norbaiti entzutea, ez? Eta niretako tonu aldatzen da eta ere nondik kontatzen duzun, ez? Ze haurtzaroak nire ustez behar duela izan espazioa zaintzen dena eta ez duguna transgreditzen aurra, eta helduaren kasuan transgresioaren dako lekupitet gehiago dago. Ipuin kontalari gehienak emakumezkoak zarete, hori zergatik da? Niretako kontalaritza oso lotua egonda ere transmisioai, baino akaso atzeko transmisioai, ez? Iten dena publiko txiki batekin, iten dena leku ez akaso hain ponpoxo batean, eta iduritzen zait perfil hortako ezigaituztela emakume hori ere, ez? Eta akaso gizonari erakutsi zaiola gehiago bere figura izan behar dela zerbait ikusten dena eta baloratzen dena sozialki bertze modu batean, bertze maila batean, ez? Orduan ikustut hortik baduela, nahiz eta, zorionez dena bezala aldaketa prozesu batean gaude hortan ere, eta hori ere poiki
aldatzen joanen da espero dut, ez? Ta hoiek parre egin dutela hori zure karambola. Hemengo maila andoni dudan etzazu jarri inola. Gaztea zara zuk badituzu 25 urte hola. Zu jaio eta oso gutxira sortu zen bertso eskola. 25 betetzear da, eta indarrak sobera. Asko mendaude bere gerizan, indarra ez doa bera. Adinkideak gerala ia, behintzat zure arabera. Beti egon gera oso elkartuta, ta gaur ezagutu gera. Batzutan kapritxosoan, izaten baita zorian. Antza gaur arte ez duzu izan, ezagutzeko lorian. Bertso eskolak badu indarra, badauka kategoria. Gure aurretik egontzelako, brinkolako arrobia. Eta kantera hau ikusita, gogozta grinez ase da. Euren begiek islatzen dute, bersotan dagon plazera. Berso eskola heldu omen da mende laurdenan fasera. Baina nerea esplikazazu nola izan zen asera. Ez dakit oso garbi daukadan, hasiko naiz gogoetan. Bertso afari bat antolatu zen, 89 horretan. Ta gero dena luzatu egin zen, tragoetan ta parretan. Dena bezala haure sortu zen, parrandaren baten buelta. Txorakeritan hasitakoak, pasa 25 langa. Legazpialdean bertsolaritzat baita zalearen ganga. Harinkeriaz diozu baina egiak argi esan da. Eragiteko leku honena beti izan da parranda. Amaia, bertsolaria ere bazara? Ze toki du bertsoak eta bertsolaritzak zure bizitzan? Beti egon naiz bertsolaritzakin arron lotue, aite bertsolari dut, arron txikitan hasi nintzen bertso eskolara gaten, eta bertso familia diren pertsona guzti horiek niretako dire bizitzako pertsona oso garrantzitsu batzuk. Eta errango nuke gaur egun bertsolaritza batez ere niretako dela bertso eskola eta bertso munduen zaututu zen pertsona guzti horiek. Eta gero da jolas bat oso divertigarria, uste dut atratzen dela gure alde jostari bat, ere alderri bat, gure burue gainditzekoa ez, eta
Eta, bueno, jolas horrekin oinik nago puntu batean maite mindu, ez? Umetan aitak bertsoak kantatzen zizkizueten? Ni gogoan dut, aiza putxin kantatzen zatela unitzetan, hori arras txikitako horitzapena bezala, bai kantatzen zazkigun nola tarteka bertsoak, baina etzen etengabe bat ere, ez? Baina, estitxu izan zen lehenengo irakasle, estitxu arozena, baina gero urta unitzez aitekin aritu naiz entrenatzen, ez? Lengusekin, talazun txalokin, eta bueno, hor bazauden hainbertze pertsona julen zelaie eta garai batean Jon Barberena, tortzen ziren bertso eskolara, Jon Elizetxe, lengusek zen Iker eta Egoitz, eta bueno, hor baginen taldeko iskor bat, ez? Eta horren, bertson bueltan beti eduki dut aite hurbil, eta gainera aitortzatzut izan dela figura bat irakasle bezala unitz miretsi dutena, ze alaba batei bertso eskolan eta iloba batzui irakasle lanetan aitzea, akaso ez da beti erreixa izanen, zezuk ere edukiko duzu zura ametsak eta espektatibak, eta uste dut aitek jakin duela arras fin eta arras ongi egiten. Aita miresten duzu bertsolari bezala, baina ze bertsolari gustatzen zaizkizu? Bai, aite mirestu eta aite bezala nik uste, bertsolari bezala baino gehiago, bertsolari bezala ere bai, eta bertsolari bezala ez dut idolo bat, hori zen ez txikitan nahi nuela, zen inguruko guztiak bazuten eta nik ez, baina iniz ez dute eduki, baina bertsolaria unitzekin emozionatzen naiz ez. Eta bertsoaldi kutxun bat aukeratzeko esango banizu? Aukeratuko nuke nire garai harteko mobil eskaxakin grabatu nuen bertsoaldi bat, Jon Barberena nahi izan zen. Naiz hori itzen ongi zai 2008 tarteko txapelketan bat izintzen, lurren. Ta gogoan dut oiez, nola irudikatzen zuen bere hitzekin bidaia hori eta oroitzen naiz abunditzetan bertsoaldi hartaz, eta nola unkitu ninduen, ez? Uste dut Jon Barberenak bazuela hortako gaitasuna, ez? Eta horrekin geldituko nintzen. Ongi iruditzen bazaizu, bertsoaldi hori eta Jon Barberena gogoratuko ditugu. Xarmanki. Oraindik, oatzeko albo berean lo egiten jarraitzen duzu. Utzi zenitun, hiru lau trema, eta zerorren txamarra, eta etxetik alde giltzen dun, bizi, tirritarra. Ez zaitut maite, hola zioen, zuk utzitako oarra, ura irakurriz, burutu nuen, buru barneko hausnarra. Gela ontatik ez da ageri, zeru goiko hortzadarra, malkoz malkon parra barra, pasaz tristuraren marra, gaur faltan ditut zure begiak eta zure irrifarra. Kuarto honetan guatzea ez da, utzik dagoen bakarra. Kuarto honetan guatzea ez da, utzik dagoen bakarra. Beraz gabirirantza goazen tipitapam,
Biarrali esprinta tokatzen dalatan, horiek oidutena alegin galanta, soilik mugitzen dute hautsa zarata. Motorra burrun burrun, edo dan badan ba, joaten dira kurbata, batxe denak janda. Nerea txofer nuen, zer nolako ganga, Hernanitik onea, rali bat izan da. Nere kotxean sartu eta azekinkan, kurbetan etxalari gaur etxi eutxi ezintan, baina zurea ere pentsatzen hasita, zuk ere badaukazu fitipaldi pinta. Ni txofer lasaia naiz, ez nijoa bero, dena errespetatzen goizero, goizero. Zu ezker eskuin eta atzerantza gero, mareauta iristea nahi zenuen edo. Naizta etorri garen kontu eztietan, katurik etzegoen kotxe azpietan, patrizio korrektan, semaforo bueltan, ola egiten zuen kurba guztietan. Eta llegatzerako ze tripako mina, hori ere berariaz eginda jakina. Primera eta segunda ze gidari fina, aparkatzeko zendun lanikan haundina. Bidarrai sarrian, Uitzin eta Zuhatzan izango dira aurtengo bertso udalekuak, eta zabalik dago izen emateko epea. Martxoaren 16 bitartean, bertso eskoletako gazteek edo gurasoren bat bertsozale elkarteko bazkide dutenek izango dute izen emateko aukera, eta ondoren gainontzeko gazteentzat zabalduko da izen ematea. Sartu irubebikoitza.bertsozale.eus atarian eta zatoz bertso udalekutara. Hitzetik hortzerako denboraldi honetan, Nafarroako bardoen finalean, ikusi zaitugu kantari Amaia, zer dira Nafarroako bardoak zuretzat? Bertsolaritza izentzua ematen dioten gauzegietako bat, ez? Azkenean, bapatean sortzen da besta luze baten bueltan giro bat talde lanerako bat eta batez ere elkar goxatzeko eta elkar animatzeko esperientzia bada bardoak niretako, ez? Nola prestatzen dituzue edo nola elkartzen zarete zuek? Zaintza unitzekin eta galdetuz, ez? Zertan nahi duzu haitu probatzazu hau, esperientziaren ematen, akaso ez zara sentitzen Ipagarragirren kantatzeko kapaza, baina probatzazu ez etzerran aintzin, eta hortik egiten dugu bertso eskola eta egerran aski ederra dela errango nuke. Bertxotan ari zarenean, zer sentitzen duzu? Aitortzatzut, txikitatik, beti arran izan datate, niri bertsoak kartzen duen
joku hoi haunitz gustatzen zait, ez? Eta gai baten aintzinean eta publiko oso bat behire duzunean sentitzen duzuna eta zure buru zertako kapaza den esperimentatzea iduritzen zait zerbait arron ederra eta bertsolari gehienein ikustuten gantzatzakun zerbait bertzela utzi izango ginuen edo zinen hortan aituko, ez? Ez dakit niretako bertsoa da kontalaritza bezala, transmisioi lotuta dagoen zerbait eta egiten duena gure kultura eta gure hizkuntza aberastu eta bizi berritu. Bertsolaritza ala kontalaritza aukeratzeko eskatuko banizu? Ofizio bezala kontalariaren aukeratuko nuke, batez ere hori delako bizitu dutena eta egiazki asedatana eta asetzen datena egunez egunez. Amaia Elizagoien, kontalaritzan ala bertxotan, baina plazan ikusiko zaitugu. Ea ala den eta eskerrik asko kontalaritzari leku bat emateagatik eta ea zuei ere ikusten zaituzte egun, zite. Eskerrik asko. Mila esker. Miren, oroitzen duzu zergatik zabaldu zenizkidan etxeeko ateak, ezta? Arrazoi beragatik, nator gaur, zure eske. Egun hartatik aintzin, Amaiurren, ez zuten berriz Miren ikusi. Kanpoko ilunari adi, ta barruan berriz argi, ez ginen alperrikari. Aupa itziar mil esker zuei, arretari ta itzari. Ondo ospatu asteburuan, ta eutxi herri bizitzari. Ta eutxi herri bizitzari. Tartean hor lau zutabe, bazeuden eta alare, denok geunden parez pare. Itziar agur zuri kantatuz, benetan gustora gaude. Ta hori dena gaur egin dugu, tarinik egurtu gabe, tarinik egurtu gabe. Gaurko programa bukatzeko, Manu Bendalak egindako Deskubritu dezagun mundua batera izenburuko bertso sorta entzungo dugu. Beti bezala, Manex Pagola musikariak lagundurik. Gozatu! Ginenean, barrezta txantxetan, pozik zein lotzagabe, hango egunetan. Egunerokoa sortzen zen plazetan, gaur bulego batean, jakin gabe zertan. Kezkak dara matzagu, sartuta kopetan, agur plazer txikiak, gaurko estresetan, jaeskabiltza saltoka lokatz putzuetan. Aztuta dugu gure barruko Peter Pan. Handiak ta txikiak, biune bi banda, melankoliak berriz egin dit eztanda. Bizi genuen hori sentimendu landa, beraz apur dezagun helduaro langa.
mundua simplea da, askotan esan da, gogora ekartzeko badugu demanda, umen ikuspuntua sekretua handa. Perspektiba aldatzen da, guraso izan da. Kutxa bat nahiko, hiri bat sortzeko, edota itxasoan egan murgiltzeko. Neguan txanoari jarri nahian beto, ahoa zabalduta elurra jateko. Aita amatasunaz milaka folleto, inoiz ez dut izan nahi guraso perfecto. Soilik etxean bizi bozaren menpeko. Argatik zugandik dut asko ikasteko. Etxea txukuntzeko eman da denbora, ordena mantentzea ez den arren moda. Playmobil eta Lego guztiak kanpora, ziztu bizian berriz gela hankaz gora. Egin diezaiogun kaosari oda, aldatu ikuspegia zabaitik sotora, lurretik ikusita eginda dut proba. Zorua mundu berri bat bihurtuko da. Ordu bete baineran zerote da hotza, euria barra ta zubraka motza. Ikara entzutean trumoi baten hotza, lasai eman eskua pasada bihotza. Oraindik urrun duzu biluzteko lotza, norberaren gaineko konplexu zorrotza, entzun ezazu zure barruko ahotza. Inozentziak bertan du eta jaiotza. Zergatik ta zergatik unero galdera, zergatik ea gora ta euria bera. Zergatik aitonaia ez datorretxera, zer da jaio eta hil, zer bizitza bera. Jakin mina da bide baten hasiera, harridurarik eza magiaren galera. Zergatik ez gure logikak austera. Deskubritu dezagun mundua batera.